Bizkaiko Foru Aldundiak emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunean parte hartuko du Beldurbarik programaren barruan. Beldurbarik urtean zehar egindako ekintzen programa integrala da eta udalek, ikastetxeek, zein tokian tokiko gaztelekuek bete-betean parte hartzen dute bertan. Ekimenak berak berdinsarearen onespena dauka eta bertan berdintasunaren aldeko 57 udal daude atxikita, eudelen koordinaziopean eta euskal erakunde guztien bultzadapean. Jarduera guztien artean 2012ko Beldurbarik topaketa aipatu behar da. Topaketa hori Gasteizko Artium Museoan egingo da azaroaren 24an. Tailerrak, musika eta erakusketak egongo dira eta horrez gain, lehiaketako sariak banatuko dira aurkeztutako 121 bideoen artean. 12 eta 26 urte arteko gazteek egin dituzte lan horiek. Halaber, azaroaren 25ean, emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna, puntu lila jarriko da zenbait egoitzetan eta batera prestatutako adierazpen instituzionala irakurriko da udaletan, foru aldundietan eta eusko jaurlaritzan.